aita eta ama ni lau urte nituenean hori banatu ziren, eta nire ama izan zen, biktima de violencia de género. Epailea hori esan zuen ni joan behar nintzela baitarekin, eta berarekin egon nintzen 4 urtetatik 13-14 urtera arte. 14 urte nituenean hasi nintzen trastorno de conducta alimentariarekin, depresioarekin, antsietatearekin, eta ere mina egiten nire gorputzan, eta ikastolako andereño bat galdetu zuen deian zer gertatzen ari da, eta kontatu nion dana. Bilera bat egin zuten nirekin, amarekin, irakaslea eta hori, eta momentu horretan ama nirekin erabaki zuen salatu behar genuela aita. Epailea erabaki zuen kustodia eta patria potestad nire aitari kentzea, eta amarekin gelditzea. Duela 3-2 urte berriro hasi nintzen psikologoan. Nekien zerbait gertatu zela txikia nintzenean, eta atera zen nire aita abuso sexualak egin zituela nirekin. Esaten da, ama izan da biktima, baina umeak ere. Baina, klaro, ama izan da biktima, banatzen dira aita eta ama, baina eske ume horiek joan behar dira aitarekin, orduan violentzia jarraitzen du. Daukazu sekuela asko, ze azkenean kondizionatzen du zure bizitza osoa. Hau bizitzen ari badira, hori, esatea, kontatzea, ze azkenean hori da lehenengo pasua badana bukatzeko, eta komplikatua izango dela, baina gero rekonpensa ona da.